Bideo honetan, datu baseak kudeatzeko sistema nagusiak azalduko ditugu, eta gainera, hauen ezaugarriak aztertzeaz gain, egokiena aukeratuko dugu. Ondoren, guri egokien iruditu zaigun hori nola instalatzen den ikusiko dugu. Datu baseak kudeatzeko sistema hauek, datu baseak manipulatu, sortu eta kudeatzeko erabiltzen diren aplikazio informatikoak dira. Gaur egun, hainbat aplikazio ezberdin aurkitzen dira, beraz hauek aztertu eta egokiena aukeratuko dugu. Bi motako datu baseak kudeatzeko sistemak aurki daitezke, erlazionalak eta ez erlazionalak. Azkar esateko, datu base ez erlazionalak datuen artean koexistentziarik edo erlazionari mantentzen ez duten sistemak dira, eta erlazionalak berriz, justu alderantzizkoa. Datu ezberdinen artean erlazioa mantentzen dute, eta dena era estrukturatu eta ordenatu batean mantentzen dute. Datu base kudeatzeko sistema ez erlazionalak ez zaizkigu asko interesatzen. Esan bezala, datuen artean erlaziorik ez behitute mantentzen. Baina hauen artean, nagusienak MongoDB, Redis eta Cassandra izango ziren. Erlazionalen kasuan berriz, beste hainbat aurki daitezke, adibidez, MariaDB. MariaDB MySQLren deribatu zuzena dela esan daiteke. Eta ondorioz, honek dauzkan ezaugarri ia berdinak edo hobeak eskaintzen dizkigu. Bere abantaila nagusienak eskalerritasun altua duela eta transakzioetan segurtasuna eta abiadura mantentzen duela dira. Baina denak bezala, honek ere desabantailak dauzka. Bertsio estableak ateratzen denbora luzea igarotzen dute. Eta gainera, honelako kudeatze sistema bat migratzea oso zaila egin daiteke. Bestalde, SQL Lite edo SQLite aurki dezakegu. Hau ez da guztiz datu baseak kudeatzeko sistema bat kontsideratzen, baizik eta esan daiteke liburutegi bat dela, non liburutegi horrek datu baseak kudeatzeko sistema bat implementaturik dakarren. Kasu honetan, liburutegi bat denez, bere tamaina oso txikia da, besteekin konparatu ezkero alde handia aurki dezakegu. Sistema hau mugikorretan gehien erabiltzen dena da, beraz aparta da mugikorrekin lan egin behar bada. Estabilitatea altua lor dezakegu, eta gainera, errendimendu eta eramangarritasun altua ere eskaintzen digu. Jarraitzeko, PostgreSQL aurki dezakegu. Hau gehien bat, objektuetara bideraturik dagoen sistema bat da. Kasu honetan, beste asko bezala, SQL lengoaia estandarra erabiltzen du. Bestalde, sistema hau librea da, eta kode irekikoa. Honez gain, multiplataforma da, hau da, Linux eta Windowsen instalatu daiteke. Sistema hau kudeatzeko sistema honek plataforma intuitibo eta potente bat ekartzen du hau administratu ahal izateko. Beraz, oso abantaila potente izango zen. Honez gain, eraginkortasuna eta estabilitatea ere eskaintzen digu. Baina honek ere desabantaila nagusi bat dauka. Datu volumen handiekin lanean ibiltzeko prestaturik dagoen sistema bat da. Beraz, datu volumen txikiekin lan egiterako garaian ez dago oso ondo optimizaturik. Jarraian, Microsoft SQL Server aurki dezakegu. Hau, Microsoften sistema bat da, eta bere abantaila nagusioak honako hauek izango lirateke. Hau, erabiltzaile askorekin eta datu volumen handiekin aldi berean lan egiteko erabiltzen den sistema bat da. Gainera, laguntza esklusiboa ematen digu Microsoften partetik. Bestalde, eskalabilitate handia eta segurtasuna eskaintzeaz gain, estabilitatea ere ematen digu. Gainera, entorno grafiko potente bat eskaintzen digu, non datua definitzeko lengoaiako eta datua modifikatzeko lengoaiako aginduak modu erraz batean erabil daitezken. Hau ere, sistema eragi ezberdinetan erabili daiteke, baina natiboki Windowserako sortuz den. Bere desabantaila nagusia, ordainpeko softwarea dela da eta prezio altua daukela. Jarraian, Oracle ere aurki dezakegu. Hau, sistema erabilienetako bat izan da enpresa munduan, bere betegarritasun eta indartasunari esker. Bere abantaila nagusienak estabilitatea, eskalarritasuna eta multiplataforma dela izango ziren, Windowsen eta Linuxen instalatzeko aukerarekin. Baina hau, Microsoft SQL Server bezala ordainpeko softwarea da. Azkenik, MySQL aurki dezakegu. Gaur egun, web horrietan gehien erabiltzen dela esan daiteke. Kasu honetan, software librea eta doakoa da.
eta gainera, erabileraztasun eta rendimenen altua eskaintzen digu. Honek, errekurtso minimo oso baxuak behar ditu, beraz, ekipo zahar batekin martxan jarri daiteke. Hau gutxi baliz, instalazio eta konfigurazio oso erraza dauka, beraz, ez dago moduri galtzeko. Bere desabantaila nagusiena berriz, eskalabilitatea da, ez baita ondo moldatzen tamaina handia duten datu baseekin. Guk aukeratu duguna MySQL izan da. Gehien bat, guri egokitzen zaizkigun aukerarentzako egokiena iruditu zaigulako dela. Eta bestalde, instalazio eta erabilera errazekoa dela iruditu zaigu. Eta hori gutxi baliz, ez da ordaindu behar. Gainera, segurtasun altukoa da, pasahitz enkriptatuak, atzipen baimenak eta erabiltzaileen eskubideak kudeatzeko aukera dauka. Esan bezala, RAM eta CPU gutxi kontsumitzen du, beraz, ez dugu munduko ordenagailurik hoberena behar. Hau ere multiplataforma da, beraz, Windowsen eta Linuxen instalatu dezakegu. Orain, MySQL nola instalatzen den ikusiko dugu. Orain, MySQL zerbitzaria instalatuko dugu. Zerbitzaria instalatzeko Googlera joango gara eta hemen MySQL bilaketa egingo dugu. Hemen MySQL Community Downloads atalean sartuko gara eta hemen MySQLko produktu ezberdinak ikusiko ditugu. Gure kasuan MySQL Installer for Windows aukeratuko dugu, zeren hau da instalatu nahi duguena. Hemen bi aukera dauzkagu. Lehenenak 2,5 mega bakarrik okupatzen ditu eta hau instalatzaile onlinea da eta bestea da 85,2 mega pisatzen dituena. Hau instalatzaile offlinea da. Guk hau deskargatuko dugu. Hemen mirko genioke, baina nik nola jadanik deskargatuta daukadan ez diot emango. Bueno, aplikazioa irekiko dugu. Administratzaile baimenak emango dizkiogu. Hemen aukera ezberdina dauzkagu. Developer Default, Server Only, Client Only, Full edo Custom. Developer Default aukeratu ezkero, hemen lista honetan agertuko zaizkigun aplikazioak instalatuko zaizkigu. MySQL Server, MySQL Shell, MySQL Router, Workbench, Visual Studio, Connector. Server Only eman ezkero, bakarrik MySQL Server instalatuko zaigu. Client Only eman ezkero, MySQLren bezero ezberdinak instalatuko zaizkigu. Router, Shell, Workbench, Full eman ezkero MySQLko produktu guztiak instalatuko zaizkigu. Eta Custom eman ezkero, guk aukeratu dezakegu zer instalatu edo ez. Gure kasuan, zerbitzaria instalatu nahi dugunez, Server Only aukerari emango dugu. Hemen esango digu zer instalatuko den, eta guk execute emango dugu. Ikusten dugunez, orain instalatzen ari da, eta hemen zenbateko portzentaia doan ikus dezakegu. Jadanik amaitu du, hemen ikusi dezakeguen bezala. Beraz, next emango dugu. Eta orain, instalatutako zerbitzaia konfiguratzen hasiko gara. Hemen MySQL zerbitzariak ze portu erabiliko duen aukeratu dezakegun. Gure kasuan, defektuz datorrena utziko dugu. Hemen ere autentifikazio modua aukeratu beharko dugu. Gure kasuan defektuzkoa utziko dugu. Rekomendatuena da eta. Hemen gure zerbitzariak erabiliko duen pasahitza ezarriko dugu. Gure kasuan MySQL izango dira. Hemen next sakatuko diogu. MySQL zerbitzariak Windowsen erabiliko duen zerbitzuaren izena eman aldiogu. Gure kasuan MySQL 80 utziko dugu, defektuz datorrena da eta. Eta hemen execute emango diogu prozesu guztia hasteko. Ikusten dugunez, instalazio eta konfigurazioa amaitu dugu. Beraz hau guztia eginda, gure
MySQL zerbitzaria erabiltzen hasi gaitezke. Behin MySQL server instalaturik daukagula, hau kudeatzeko bezero bat aukeratzea falta zaigu. Defektuz, MySQL serverrek agindu lerroa dakartza instalaturik, baina hau erabilera zailekoa da eta soilik agindu bidez egiten du lan. Beraz, hau ekiditeko, grafikoki datu baseak kudeatzeko bezero bat aukeratuko dugu. Aurki dezakegun lehena phpMyAdmin da. phpMyAdmin oso instalazio errazeko bezero bat da eta hainbat sistema eragiletan erabili daiteke. Gainera, librea da eta web interfaze bidez lan egin dezakegu. Honen kontran, nahiko aukera gutxi dauzka eta bere funtzioak oso limitatuak dira. Aurki dezakegun bigarrena JDSQL da. JDSQL datu baseen eramangarritasunarako eta esportaziorako bideratutako bezero bat da. Abiadura azkarrean egiten du lan eta beste datu baseak kudeatzeko sistema ezberdinekin konpatibila da, ez bakarrik MySQL-erekin. Azkenik, MySQL Workbench aurki dezakegu. Hau oso tresna potentea da. Funtzio asko dauzka eta funtzio hauek oso kompletuak dira. MySQL-eren etxeko software bat da eta librea da. Gainera Windows, zein Mac eta Linux sistema eragileekin bateragarria da. Eta argazki honetan ikus dezakegunez, entitate erlatze datu modeloa diseinatzeko tresna oso erabilgarri bat dauka. Guk azken hau aukeratu dugu MySQL Workbench, beraz, orain honen instalazioa azalduko dizuegu. Workbench, beste edozein programa bezala, ez du zailtasunik bere instalaziorako. Ez lehenik eta behin, Workbench bilatuko dugu interneten, eta hemen download MySQL Workbench web orrialde ofizialean sartuko gara. Hemen zein sistema eragiletarako instalatu nahi dugun aukeratuko dugu. Gure kasuan Windows 10 bat denez, Microsoft Windows aukeratuko dugu. Eta bertako instalatzaile bakarra deskargatuko dugu. Nire kasuan deskargatuta daukadanez, ez dut deskargatuko. Exekutatuko dugu. Eta hemen beste edozein programa bezala, Next klikatuko dugu. Hemen nun nahi dugun instalatu aukeratu dezakegu. Gure kasuan defektuzko helbidean deskargatuko dugu. Instalatuko dugu, barkatu. Eta hemen bi instalazio modu dauzkagu, osoa edo pertsonalizatua. Gure kasuan pakete osoa deskargatuko eta instalatuko dugu. Eta hemen install emango dugu. Instalazioa burutzeko. Administratzaile baimenak emango dizkiogu. Eta hau eginda Workbench instalatuta gelditzen da. Finish klikatzean, hau gaituta daukagunez, Workbench ireki beharko luke. Ikusten dugunez, Workbench automatikoki ireki da. Orain andonik, Workbencheko errore fitxategiak nun aurki ditzazkegun azalduko digu. Bueno, MySQL instalatzeko garaian, sortzen die erregistro log batzuk, non zerbitzariekin gertatu dien evento garrantzitsuk gordeta gehatzeko balio duten. Lehendabizikoa izango zen errore erregistroa, non MySQL-eren zerbitzua berrerazi geratu edo eta asterako garaian gertatzen diren edo aurkitu diren errorek gordetzen ditun. Beste bat izango zen kontsulta erregistroa, eta izango zen bezeroekin sortutako kontsultak, eta bezeroekin sortutako kontsultak eta beraien eraiketak era ordenatu batean gordetzeko erabiltzen den. Beste bat izango zen eguneraketa erregistroa, non datuak aldatzen dituzten eraiketak erregistratu edo gordetzen dituen era ordenatu batean. Beste bat izango zen erregistro bitarra, eta hau nahiko konplexua da, berez, eta egiten dena da era bitarrean datu baseko objektuak aldatzeko eskakizunak gordetzea zarduratzen da. Eta horien barne sartzen die insert agindua, update, delete, drop, eta esan daiteke elementu zentrala dela MySQL-eren erreplikaziorako. Eta azkena izango zen mantxotasun erregistroa. Eta honen helburua da long query time, baina gehiago tardatu duten eraiketak erregistratuta geratzea. Eta, orain esplikatuko dut pixkat nun aurki daitezkeen log hauek, defektuz direktorio jakin baten gordetzen ditu. Eta, direktorio hori
irikiko dugu esploratzaia eta bilatuko dugu portzentu, program data, portzentu. Vale, sartzen bagea hor. MySQL-eko instalazio karpetara sarra daitezke horrela. Orduan izango zen server 8.0 eta gero data barrun sartzen bagea, ikusiko du hemen darela log, lehen aipatutako logak, hau adibidez erroren loga, hemen ERR, gero bitarrak, log bitarrak, hemen bat eta bi dare, gero bai on daitezke, eta gero ere bai mantxotasunaren loga, hau slow, eta bueno, da pixka gainetik esplikatzeko log hauek nun aurkitzen dien. Eta oso garrantzitsua da log hauek defektuz momenturo garbitzen juteaz iritsi daitezke asko pixatzea eta azkenen diskoa bete dezakete. Gure kasun igualez, baina enpresan baten edo zerbitzaritan eta egunero erabiltzen dienen azkenen pixu asko hartzen die.